galderak nik egingo dizkiot Lander Garrori. Egunon, zelan? Kaixo alain ez moz? Ondo, zu? Ondo? Ondo, bai. Oso urduri nago, Bai? Ez, broma. Konversazioan, ez da askotan egoten gara. Bai. Baina ez dugu inoiz komentatu, harritzen, deigarria egiten zait artista batzuengan zen multidisciplinarrak diren. Maite Larburu bera, Peru Magdalena, zu ere bai. Ez dakit hemen idazle modura hartu behar zaitugun, batez ere literatura hitz egingo dugu, baina baita ere zineman, argazkilaritzan, beste saltseo batzuetan ere biltzen zara. Eta ez dakit, sorkuntza adierazpen horiek diren adierazpen bakarraren bide edo kanalizazio diferenteak edo bakoitza datorren leku desberdinetatik, behar desberdinetatik. Zelan sentitzen dituzuzuk? Ez dakit erantzuten galdera horri oso ondo. Ze oso zaila egiten zait arrazionalizatzea berez nahiko irrazionala den bultzada bat, ez? Kontatu dezaket nola hasi nintzen, edo zein izan zen argazkilaritzan hasteko momentua, gutxi gora bera, edo zein izan zen nire lehenengo testu literarioa, ez? Baina oso zaila egiten zait horren atzean ze bultzada egon ziteken asmatzea edo horren disekzio bat egitea nahiko konbintzente izan daitekena eta ez era literarioa, ez alegia erabat, ez norberak bere buruarentzat asmatzen duen halako kontakizun zera bat, ez eder bat, ez. Adibidez, nik askotan kontatzen dut idazten hasi nintzala Kanboko ikastolan genduenean iparraldean eraman gintuztelako Arnaga Museora. Arnaga Museoa oraindik Kanbon dago eta izan zen Elmo Goztan idazlearen etxea. Goztan zen idazle frantziarra, ez zen euskalduna, baina nolako batean Euskal Herrira etorri zen, ezakit oso zergatik. Euskal Herrian bizi izan zen eta bere etxea orain da museo eder bat. Eta tipo honek idatzi zuen Ziranoren historia, ez? Eta gu juginean museora nik ez nekin ezer idazle honi buruz, eta literatura ez zitzaidan interesatzen, baina momentu batean hango gidak erakutsi zigun bere idaz maila. Zala, egurrezko mahai bat, pixkat klixe, ez? Idazle klasikoaren klixearen sartu daitekena, ez dakit, egurrezko mahai, eder bat, egur landuzkoa, bere kajoiarekin, eta zeuzkan lumak, eta lako gauzak idazteko, eta niri interesatu zitzaian momentua pixkat ikuspegi fetitxistatik edo, ez? Osea, pentsatzea, 200 urte lehenago egontzara tipo bat hor nobelak idazten, osea, intzitzen harrigarria, ez? Eta sortu zitzaizkian gogoak ikuitzeko, tokia esertzeko olkian. Eta erabaki nuen, egun hartan erabaki nuen, ni ere izan dintzala idazle. Eta hasi nintzen idazten novela proiektu bat, ni negoen ustea 6. mailan. 6. maila oraingo sistemarekin litzatekeela ez dakit zer, baina euskan 12 urte. Eta kuaderno batean hasi nuen novela proiektu bat, gero ez zela inora joan, ze nahiago nuen, ez dakit nahiago nuen lagunekin palan aritu, edo bizikletan, edo patinetean, baina hor gelditu zen, ez? Eta orduz gerozti, nire buruan egon zen, idaztea, zela gauza erromantiko bat, eta gainera halako museo bat, ez? Osa, museo batean bizi izan tipoa, ez? Tipo importantea zen, errespetatua, maitatua, bere izenean zegoen museo hori eraikia. Eta, gero, berriro ekin nion, idazteari, eta, hori horrela izan zen, baina gero zergatikan idazten duzu, ez? Bezakit, nik izan dut bizitza bat oso akontezimientu traumatiko handiak izan ditut bizitzan, ez? Batez ere politikari lotuak, eta niretzago idaztea izan da importantea zentzuetan. Baina argazki gintza adibidez, argazki gintzak ezak zer ikusi. Hori da, zergatik, Nik batzen dut gure etxeara gertu zala argazki kamara bat, praktika markakoa. Gero nire neska lagun batek hautsi egin zuen, Renfeko geltokian ari nintzaizkion ateratzen argazkiak eta esan zuen, aterako zuen zuri bat. Eta hartu zuen nire kamara argazki egiteko eta lurrean hori zitzaion.
Eta orduan zuk hautsin zenuen neskarekin. Ez. Eta, bueno, hori, kamera hori agertu zen gure etxean, eta interesatu zitzaidan objetua, ez dakit, ez? Horre, garai hartan ikusi nuen pelikula bat, Uigi izeneko argazkilari baten biopika zala, izena zula The Public Eye edo El Ojo Publiko. Eta gaina kontatzen zuen maitasun historia bat tipo txiki eta neska alta baten artekoa. Eta gero ni tipo txikia naiz, ez? Oso identifikatu sentitzen nintzen personajearekin. Eta banokan interes bat, argazkigintzarekin, ez? Rollo artistikoa, hau eta beste. Horren ikuspuntu erromantikotik ere bai, ezta? Bai, baina gehiago zen argazkilari izatearen ideia argazkiak egitea gainean, ez? Ni argazkiak egiten hasi nintzen ez denkin ze egingo nuen, ez denkin ze argazki atera. Lehenengo karretea atera nuena, nik bizitzan dituan karretak zirenean guztiak gorreta dauzkat, negatiboak. Eta lehenengo karretean agertzen zen nahi bizkia, gure lagun batekin agertzen ziren olako auto zaharren zera batean ez gordailu bat, edo nahazaten da txatarreria bat, edo olako txatarreria batean agertzen ziagolako Joy Division, New Orderen garaiko olako gabardina luze, pixkate guapoaren egiten, eta pixka modelo gisa, genuzkan ni hasi nintzen 16 urtekin argazkiak egiten, orduan oso gazta ginen. Eta pixkat rolean sartuta beraiek, modelo rolean, eta nahi argazkilei rolean. Eta gero baiten izkien inguruko lagunei neskei, batez ere argazkiak, pixkat Kiki de Montparnasse eta horrelako, modeloaren egiten, eta nik uste gauza guztiak hasi nintzela egiten gehiago nire identitate baten bila behar bada, norbait izateko egitearen plazergatik baina gehiago, ez? Eta idazten hasi nintzena nik uste gehiago zela idazle izango naiz, eta ez horren beste hau kontatu nahi dut, ez? Eta adibidez kontrarioan, nire lehenengo novelan hori pixka kontatzen dut, esaten dut nola personaje batek izan nahi duen idazle, eta beste batek esaten dut, zetarako nahi dezu izan idatzi nahi balin badezu, eta jazta, ez? Bai, hori Xabi Ugarte kontatzen du, ezta? Ikusten da nahiko tipo erromantikoa dela, ezta? Bere neurosietan maitagarria. Ironia dauka, baina batez ere gustatzen zait autoironia handia daukala. Eta esaten zuen, ezta? Ikusten da romantizazio hori, argazkigintzarekiko, ezta? Idealizazioa, aldi berean erromantizazio eta idealizazio hoiekin talkak ere, kolpeak ere hartzen ditu. Aitortu izan duzu, zeure buruaren alter ego bat dala, ezta? Bai, beti. Zelan eraikitzen da alter ego bat? Zer da, landergarro baina landergarroago? Alegia, Xabi Ugarte landergarroren esentziatik atera da eta nolabait esateko karikatura moduko bat egin da, edo esan, pentsatu, egin nahi zenituzkenak jarri dizkiozu berari, egin ez dituzulako, zuk zeuk, ze modutan da alter egoa. Eta, galdetzen dizu baita ere, aipatu duzunagatik, ez da? Aipatzen duzula, zure nobeletan hori. Protagonistak berak esaten du, ez da? Argazkilari izan nahi zuela, argazkiak egin baino, idazle izan nahi zuela, idazten egon baino, ez da? Nik uste erromantizismoa dagoela oso lotuta seduzioarekin, ez? Alegia, erromantikoa den personak fantasiatu egiten du etengabe, ez? Eta behar du, sentitu behar du, harremanen jokoa mugitzen ari dela bere inguruan. Ez? Ateak daudela irikiak, eta korronte bat dabilela bere inguruan, ez? Eta korronte horren eraikuntzak asetzen ditu bere
bere oinazeak eta bere bakardaderekiko beldurra, bere ez ikusia izatearen beldurra batez ere, ez? Ni uste erromantizismoa dagoela oso lotuta narzisismoarekin, ez? Ni izugarri persona narzisista naiz. Orain 46 urterekin gutxiago, ez? Batetik ikasten dezulako, gestionatzen zure emozioa, baina baita ere idealizazioa joten zarelako pixka kamusten, ez? Desagertu egiten da idealizazio hori, badakazu decepzio puntu bat, eta era berean, plazer txiki bat ikusten dezulako zure nortasuna ari dela estandarizatzen, ez? Ze mundu hau ez dago personaia romantiko ontzat egin da, ez? Oso pragmatikoa da mundua, ez? Eskakizun laboral handia daude, ekonomikoak, ez? Produzioaren gurpilan sartzeko premia handia dago, orduan erromantizismoa ez da bat ere, ez? 21. mendekoa, ez? Honek ere esan nahi nizuna zen, Xabi Ugarte dala sedukziotik erekitako personaje bat, ez? Orduan, noski da nire, esango nuke, nire eskaparatean egoteko modu bat, ez? Eskaparatean kolokatzen den nire burua, esateko, enaiz maitagarria, ez? Badalako, ez? Maita nazazue, edo gurtu nazazue, edo miretsi nazazue, edo... Osea, esango nuke ez dagoela dialektika honesto bat irakurlearekin. Oso manipulatzailea da, ez? Idazle romantikoa. Ni oso manipulatzailea naiz, eta ez da bat ere konplejorik esateko. Aldi berean nire alde esan behar ez da nahita egiten den gauza bat. Da, oso intuizioari segitu zitzen. Esentziari, impulsoari, barruko, bai. Lander Garro Perez idazlea, argazkilaria eta dokumentalgilea da. Baita Twitterreko erabiltzaile sutsua eta supiztailea ere. Hauxe dio bere buruaz Twitterren profilean, historiaren alde txarrean beti. 3 novela idatzi ditu, Kontrarioa, Gerra Txikia eta Fez. Aurretik narrazioak ere argitaratu ditu eta tarteka gidoilari aritu da zenbait telebista saiotan. Horrez gain, itzulpenak ere egin izan ditu, bai bere liburuenak, bai besteerenak. Bere liburuetako protagonistak ere, Garro bera bezala, historiaren alde txarrean egoten dira. Galtzaileak dira nolabait, eta haien bidez ezagutarazten dizkio irakurleari bere garaiaren eta inguruaren historia. Bere historia azken finean, baina ez al dute hori egiten idazle guztiek, bakoitzak bere modura egiten badu ere. Gerra Txikia aurkezten ari zela argiari eman zion elkarrizketan aitortu zuenez, idazleak badauka zerikusia norberak duen zauriarekin. Eta idazle nola bihurtu zen ere kontatu zion Mikel Asurmendi elkarrizketatzaileari. Haren esanean, Koldo Izagirre eta Eider Rodriguezen eskutik sartu zen literatura munduan. Gehien miresten zuen giza klasea idazlea omen zen. Euskal Herriko idazleen aurrean belaunikatzen zen nolabait. Gero munduan sartu ahala dezepzio ikaragarria hartu zuen. Deskubritu baitzuen idazleak zu eta biok bezalako pertsonak direla. Biok ditugun gabeziak, errenak, ahuldadeak dituztela. Desamodio fase batera pasatu zen beraz, eta literatura beste jarrera batekin ikusten hasi zen, ironia gehiagoz. Hori zioen orduan, eta esango nuke elkarrizketa hartatik 8 urte igaro badira ere, oraindik eusten diola ironia horri. Baina idazle izateko gogoari ere eutsi zion, eta iaz 2011an argitaratu zuen Faith, oraingoz bere azken literaturlana. Liburu horrekin ia batera estreinatu ziren zuzendu dituen 2 dokumentalak. 2020an 2 urte, 4 hilabete eta egun bat, eta 2021an Tipularen zehazka kanta. Hortaz, idazle izan nahi zuen horrek, hori eta gehiago ere lortu zuen, ea zein den hurrengo lana. Galdetu nahi zuen nola daramazun bizitzea pragmatika guzti horretan, produkziorako gurpil horretan. Aurreko katebegian ere hori aipatu dugu Eiderrek eta biok, edo hori
horretaz erapur bat hitz egin diot. Eta galdetu nahi nizun hori nola daramazun, ezta? Nik deitzen dio dana kanpoko munduan bizitzea, eta zelan ateratzen duzun tartea idazteko. Zerbait, denborazkoa den, esan nahi dut, denbora bat hartu eta isolatu eta idaztera dedikatu, edo barrutik daramazun beti historio bat, bueltaka, espazio bat badaukazu idazteko, estudio bat, edo, esan nahi dut, badago distantzia bat modu batekoa edo bestekoa mundu praktiko horretatik hartzen duzuna, edo idazteko, sortzeko, orokorrean baita ere. Nik esango nuke nire sormen bizitzan oso importante izan dela ordenadorea. Izugarri importante izan da. Ni hasi nintzenean idazten, hasi nintzenean nire lehendabiziko testu poetikoa, zen hasi nintzen idazten poesiak, idazle asko bezala. Nire lehendabiziko testu poetikoa, ez hitz ari 12 urte neukan garai hartaz, ja, heldutan, 18 urtekin, lehenengo saiakera literarioak egin dituen neukalako parean ordenadore bat. Eta irutu zitzaidan izugarri praktikoa idaztea ordenadore batean. Ez da oso romantikoa, ordenagailuan idazten da bien idazlearen... Baina oso toki romantikoa zen, Ze ordenadorea ez nukan etxean ikezaken ordenadorerik, hau 98an, 97an igual izango zen, 98-98an, izan zen nik ezaken ordenadorerik etxean. Nik nintzen informatika ikastaro bat hartzea, Ainara Lasarekin, Ainara Lasa aski persona ezaguna da, eta egin nintzen ordenadore baten aurrean, eta pentsatu nuke, ez praktikoa da idazteko ordenadore bat, porque idazten ez du lerro bat, zuzendu indezakezu, berri idatzi, aldatu, ordena, ez? Osea, ikaragarri praktikoa egiten zitzaidan Word programa idazteko, ez? Ni gaina oso kaligrafia txarra dukat, eta horrekin bastanteko trauma dakat, zen nik gutun asko idatzitako persona naiz. Eta askotan esaten ziaten ez zituztela nire gutunak ulertzen. Eta, klaro, gutun bat idazteko hartu duzun lanarekin, gehi gutun hori idazten zenukan asmoarekin, askotan zela asmo erromantikoa, ez dut ulertu zure letra, kauen. Baukat horren inguruko ipuintxe bat, Bai. Bai, ume batek letra txarra daukan, ume batek beste bati gutun bati idatzi nahi dio, helburu romantikoekin, baina, klaro, besteak ez du bere letra ulertzen. Orduan hor, beste, irten bideo, nahi bazu, pasako izut oparetiko. Bai, pasa. Historia hori da. Bai. Eta orduan, ikarai praktikoa egin zitzaidan, eta zintzen poemak idazten, eta iruditzen zitzaidan oso erresa poemak idaztea. Osea, berehala sentitzen nuen zoketela poema itxura. Returre emanda. Prosa, returri emanda. Ez nintzen ni, edo ez ni poetiko bat, edo... Gaina poesia ez eta asko irakurri inoiz. Bola batean asko irakurri nuen, gero, baina garaiaten ez duen poesia asko irakurtzen. Eta oran, bezakin dara zan, ez erresa. Nik argazkiak egiten ditu, eta argazkiak modu, karretarekin egiten genituenean, oso prozesu zaila eta luzea zen. Karreta errebelatu, lehortu, argazkia positibatu, lehortu ezagizer. Oso zaila, oso aparatosoa zen, oso artesanala zen argazki egintzaren prozesua. Eta horren infrentzuan edo, ordenadora eskuritu nean esan nuen, ze aurrerapen teknikoa handia dagoen hemen. Eta berehala hasi nintzen, argazkiak egiten ordenadorean, Photoshopekin, eta berdina sentitzen, esaten nuen, eske, prozesu manualaren ondoan, ze erresa den prozesu digitala, ez? Ikasteko erresa da, egiteko erresa da, milioik aukera daude, argazkiak kombinatzeko, mozu, pegatu ez da. Eta hasi nintzenean, zinema edo egiten, berdina izan zen, zeni, osatu nintzen telebista lanean gidoilari, eta deskuritu nuenean edizio programa zertan, esan du, Photoshopen antzekoa, baina irudia dago mugimenduan. Ikaragarri erresa egin zitzaidan baita ere mekanika hori, ez? Hizkuntz hori, montajearen hizkuntza, eta... Horregatik egin ditut horren beste gauza, beti irutu zaizkidako gauzak oso erresak ordenadoraren inguruan. Zuk behar zenuen gailu hori.
Bai. Ze intentzioa bazen eukan, baita Bai. ere, artista izatekoa, gailua topatu zenuen, hasi zinen egiten. Idazten hasi zinenean, jakimina daukat, esan nahi dut, ez 12 urterekin idazten jarri zinen eleberri hori, esan behar dizut, ni ere, hori, 6. mailan eleberri bat idazten jarri nintzela. Zepera ez ditula gorde, Nik bai. Bai? Bai. Vale, vale. Inok ez du ikusiko inoiz. Hori da, gerora, ezta? Idazten jarri zinenean, eta poesiarekin hasita, ordenagailuari esker, eta bar, esan dezagun, bueno, gero eta karaktere gehiago, hor, sumatzen zenuen zezuk bazenukan intentzioa, idazten izatearena. Nik adibidez hori enekien, nik hori eneukan. Idatzi behar nun, eta nahi nun. Orduan, intentzioa bazenukan, baina zer idatziko zenuen, intuitzen zenuen? Ez. Ze generotan, Ez. ze gai, ze tonu, ahotsa bazeneukan, gero, ibili bitartean, bidean deskubritu zenuen? Nire idazle bizitzan, funtsezko pertsona bat izan da, Eider, noski. Eider eta biok, hasi genuen proiektu bat, nire heldutan izan nuen, nire lehendaiziko proiektu literario izan zen, Eiderrekin lau eskura idazteko novela bat. Izan zuela Ulises. Eiderretanik idatzi genuen, desente idatzi genuen horri batzuk. Eta momentu batean abandonatu genuen, nik uste despertu ginela. Ze nik idazten nuen, erantzuten zidan, eta juten ginen pixka bat, dialogo bat sortzen ez. Gaina goatzen dut, nik hasi nuela novela, eta goatzen dut hasiera. Juten da protagonista Donostiko Legazpi kaletik, eta euriari du, eta jendeak kolpatzen dio aterkiarekin. Eta gero horrekin haserretzen da, horrelazten da gure novela. Eta hori, gero persona oso klabe izan zen Koldo Izagirre. Nire ibilbide literarioan hasieran izugarrizko inportantzia izan zuen, ze berak lagundu ninduen pixka kolokatzen, ari ez, nire lehendabiziko bilduma poetikoa Koldori erakutsi nion eta Koldo esan zian txarra zela. Horan, ongi dago norbetek autoridade batek eta dakien norbetek esatea, ez zara trebea hau egiten. Ez? Horan, nik ez daukatola eragozpen berezirik nire frakasoak onartzeko, eta horan, hasi nintzen idazten prosa. Eta prosa idazten hasi nintzen, eta Josa Jaka beka eman ziaten. Gaina Koldo Izagirre bera epaimaian zegoen, eta oso hitz onak izan zituen epaimaiak gure lanarekiko, nire lanarekiko partikularki, eta niretzago hori izan zen oso harrigarria nentorrelako frakaso poetikotik. Eta orduan, ez dakit, niretzako prosa idaztea izan zen oso deskartez egin duen gauza bat, eta gero niri asko gustatu zait beti errealismoa literaturan. Gustatzen zaizkit asko autore amerikarrak, oso errealistak, eguneroko bizitza den bataiari oso ondo lotzen dianak, erabiltzen dituztenak eguneroko bizitzaren objektuak, labadora bat, elektrizista bat datorrena, etxera, konpoketa bat egitera. Horrelako elementu kotidianoak ikaragarri interesatzen zaizki literaturan, ez? Hortik, ateratzen dutelako zerbait ederra, ezta? Eta zure begirada delako, iruditzen zait, esan duzunaren arabera, erromantizazioak lotura estua duelako baita ere estetikarekin, ezta? Bai, eta gero... Esteta zara? Bai, horregatik, eta baita ere, sedukzio estrategia horretan, niretzako beti egondalako elementu bat importanta eta izan da, biktimaren egitea. Eta hori ni literaturan beti egin dut hori. Pixkat antiheroiaren papera jokatu, ez? Literaturan bestetik ez dena, ez dut ez asmatu, honekin, esan dut askok egin dute, Salinger adibidez dela, nire, esango nuke nire padrinoa, ez? Nire iparrorratza literaturan, ikaragarri gustatu zitzaren bere Zekale hartan harrapaka asko inpaktatu ninduen bere irakurketak, edo Truman Capotek berak, edo bizitzaren zaitasuna eta horrekin regodeatzen dira, ez?
ez behar bada modu dramatiko batean, baina bai pixka modu zikin, erortzen utziz bezala, ez? Pixkat eleganteki egin behar da, baina azkenean da oso lakrimogenoa, oso gaixoa ni, ez? Jon Fantek ere egiten zuen hori, Jon Fante ere asko gustatzen zait, bere, ez, galetu duzu hautsari novelan, ez? Tipoa idazle madarikatua dago bere hotelean, eta inork ez du maite, eta pobrea da, eta edaten du, eta emakumeek ihes egiten diote, eta, ez? Idealizazio naif, izugarri, zera, ez? Idazleon bizitzan eta artisten bizitzan oso zera, ez? Oso klixe, oso topikoa, ez? Niolako naiz. Eta zuolako zara, eta idaztera pasatzen zarenean, adibidez, hori, zuk bazenekien zure bizitza retratatzen bukatuko zenuela, sumatzen zenuen? Ez, hori, bizitzaren traumekin oso lotuta den gauza bada, ez? Idazlearen angustia iturri handinetako bat izaten da ze idatzi, ez? Ze doinua eta hori pixkat da hautsa bezala edo gure aurpegia bezala, ez? Igual neko unuke ederragoki, baina daukaguna. Eta azkenean badago etxipen bat, ez? Jartzen garen ordenadora aurrean esaten dugun hau da nire manera idazteko, idatzi ezan horrela, ez? Badago borroka bat, baina azkenean beti ematen duzu amore azkenean, ez? Baina galdu naiz. Bai, nire bai. Gu etengabe galtzen gara, baina, ederra da. Aurreko katebegian eiderrekin, autofikzioaz edo... Barkatu, esan dezu hori, sentitzen nuen bukatuko nuen idazten dira bizitzaz. Hori zalan daroa zu? Sentitu duzu gutxiespen bat, adibidez, horrekiko, lotxabarik eraman duzu... Bai. Interesante... Ez hori, esaten izuna hori, gaiak, ez? Gaiari dagokionez, idazleen angustia iturri bat izaten dela zer idatzi, ez? Eta niretzako beti izan da... Eskenik idazten nuena lehenengo liburua ez da konforme bezala nengoen edo ez naukan idatzen nahi liburua probatu eta ez dakit nola esan gustatzen zaidana batez ere divertitzea bizitzan idatzi liburu bat eta gaina sari bat eman diate jazta ez egin dut liburu hau eta ez naukan ere asmo handirik idazteko gehiago baina momentu batean ni banaukan alako ni beti izan naiz laguntasuna asko idealizatzeko persona bat, ez? Eta banaukan lagun bat oso laguna, oso gertukoa zana, eta banaukan gogoa kontatzeko gure historia. Baina, ja etzan, eske liburu bat idatzi berdet eta hau ezagik zer, zan gehiago, hau kontatu beko nuketa, idatziko liburu bat, beste bat idatzi berdet, beste liburu bat, idatzikoet, eta idatzi nuen kontraria. Eta jo nintzen endaiara bizitzea, eta endaiara jo nintzen aurkitu nintzen Vicente Perurenaren alargunarekin, zala, Galek hildako guretzago persona oso maitatuaren alarguna, eta aurkitu nituen endaian egun batean, eta esan nun, ostia, Peru hil zuten 84ean. Ez? Nik minori beti eraman dut nire barruan, eta esan nun, historia hau kontatuko dut. Eta kontatu nuen, baina ulertzea zu, ez da bat ere... Idatzin behar dut. Nola kontatu? Nik ez dut ulertzen hori, angustia, zer kontatuko dut? Ez niri liburuak, esan nahi dut, nik ez dut behartzen nire burua idaztera, iruditzen zait, kontrakoa, ez da? Indet, ja, baina berriro... Beraz, Lander Garroren literaturak askotan euki izan du bigarren mailako personajeak irudikatzeko joera, zaletasun hori dauka, alegia historia handia batzuei gertatzen zaie, oso gutxi batzuei gertatzen zaie, berak aldiz jartzen du atentzioa bigarren mailako personaje horietan. Gerra Txikian egin zuen, liburu honetan, Feizen ere gauza bera egiten du, oso eskergarria da, ze azkenean
ikusten dugu historia handi hori, titularretan jasotzen den hori gertatzen ari den bitartean, zer ari den egiten bestelako jendea, ehuneko 89 hori, zer ari da erosten, zer ari da pentsatzen, ze amets ditun eta ze frakaso baitaren. Kasu honetan, Xabi Ugarte da protagonista, Gerra Txikiatik datorren personajea da, Bartzelonara egin du ihes edo bigarren bizitza modu bat ensaiatzera, zergatik eta bere anai-arrebak etan sartuta daudelako eta Euskal Herritik ihes egin nahi duelako metaforikoki, beste norbait izateko parada horren bila, ez. Merkadonan erosketa txikia egin dugu, ensaladarako barazki batzuk eta etxera itzuri gara bazkaria egitera. Okerrena, bazkalostean etorri da. Bazkalostean ezin diozu zeure buruari iskin egin, zure baitara biltzeko tenorea baita. Jendeak hori egiten du, isiltasuna zabaltzen da tenore hortan, etxeetako telebisten murmurioa. Kuluska egiten dute askok, baina nik kuluska egiten badut, zainak mozteko gogoz esnatzen naiz. Ez da suizida naizela, ez dut alakorik esan. Gotzo honetan agore nola ote dauden pentsatzen hasi naiz. Ez naiz haietaz une oro gogoratzen. Baina tarteka bai, memoria horrelakoa da. Gaizki sintonizatutako irrati bat. Nahi duen emisio harrapatzen du eta tarteka anai-arreben txanda iristen da. Bapatean etortzen zaizkit eta ez ditut berehala uxatzen, haien akordua mingarria bada ere. Batipat ez dakidalako inoiz berriz bizirik ikusiko ote ditudan. Hoi dauka gerra batek. Gerra handiek bezala, gerra txikiek. Ez dakizula nor hilko den eta nor ez. Kartzelan amaituko dute kasurik onenean, bestela lurpean. Baina ez dut horretan pentsatzen bestelako gauzetan baizik. Adibidez, ze musika ari ote diren entzuten, edota izango duten tarteka zinemara joateko aukerarik. Klandestinitatean halako gauzak egiteak zailak ematen du, baina bate jakin. Zineman ikusi duan azken filma, American Beauty. Ikusi ahal izango zuten haiek? Etako jendeak moralki zalantzagarriak diren filmak ikus ditzake? Haien arteko eztabaidak irudika ditzaket. Kapitalismoa zuritzen duen film alienantea. Ezin dut imaginatu gotzonetan agore nola moldatzen diren halakoetan, ez baitakite isiltzen. Beti liskarrean akaso. Behar bada, ostrazismoan amaituko dute. Etakoa izatea, nahikotxo ostrazismo ez balitz bezala. Asko gustatzen zait nola kontatzen duen, espanturik gabe, 4 silabatik gorako hitzik apenas erabili gabe, historiaren parte importante bat, geure historiaren parte importante bat, eta nola egiten duen gainera, haragituz personajen bidez esan nahi duen hori, alegia. Faltan hartzea, zer da faltan hartzea? Faltan hartzea bada adibidez, elkarrizketa imaginario bat irudikatzea eta hortan galtzea, imaginazio hortan galtzea eta horrek uzten dizun arrastoarekin aurrera jarraitzea. Merkadonan erosketa egiten ari zaren bitartean adibidez. Uste dut literatura honaren ezaugarrietako bat badela, konkrezio gaitasun hori eta liburu honek hori ere badaukala. Ulertzen dut esaten duzuna, beharra sentitzen duzu, gauza batzuk, liburu, literatura forma emateko, beste batzuetan dokumental forma emango diezu, beste batzuetan argazkin bidez. Eta gero, historia kontatzen dezu, eta era berean, nire historia dira, nire gertatu zaizkian historia dira, gero ja hor barruan sartzen da, teknika literarioa, eta orain arte aipatzen egon garen trampa guzti horiek, erromatizismotik datozenak, antiheroiaren figura erabili, ez dakit zer, nolabait ere juten zea, historia hau kontatuko ez, baina berean nire historia izango da, ez? Eta ni hor egongo naiz, eskaparatean baitari historiaekin batera, eta hor, askoz ere prozesu konplejoagoa da, ez? Historia bat kontatuko dut baino, baina azken batean hori da, azken batean da, barruan daramazun, halako, ez da egit, ez? Ez da egit galdera batzuen erantzuna den, edo,
zergatik hil zuten Vicente Perurena, ez? Zergatik sartu ninduten kartzelara. Hor, galdera batzuk daude hor, bueltaka buruan, eta esatezu, hau kontatu inberet. Eta bada nolabait ere, alako deskargo bat, bada alako, oso topikoa da ez, baina, norberaren burua sendatu, edo, ez, atera, ez, barruan dara bazun, kaka, ez? Bai. Katartikoa, bai. Kakartikoa, ez? Bai, atera egiten dalako, eta baita ere gero horrek konektatzen du, kaka hori bera, barruan, daroaten beste askorekin, ez da? Eta horre, validazio ariketa bat egiten da, ez da? Zuk zeure buruarena hori idazten duzunean, beste batzuek, beren minari begiratzen diote, zure minari begiratzeari esker, bai, hor kate eder bat gertatzen da, eta... Zora jartzen du aipatu, baina gorria joko guztietan sartzen da irakurlea, eta irakurlearengan zer egiten dezun, zer kontatzen dizun, zer iristen zaizun, nola prozesatzen dezun hori, eta feedback horrek zure idazle bizitzan importantzia daukan, eta... Zuk sentitzen duzu, lotura hori? Ba, ni sentitzen dut, eta egia da, badagoela, ez, bete aipatzen den ego edo zera hori, baina nola, ni literaturaren munduan beti izan nahi zen oso zera, ez, oso antagonista nahi baldin bada esan, ez, oso antagonista niretzako egoak geroz eta garrantzi gutxiago eduki du, eta hori oso interesante izan da, zedikan, nire harremana literaturarekin da oso irakurlearekin daukan harremana, ez? Eta beraz da oso dialektikoa eta eraberan oso zintza, porque, transmititzen diate, beraiei transmititzen diatena, eta hor ja ez dago esterridatzi berko nuke edo estiloa, edo beste, edo da moda, lehen epatu dira hori ez, haber sentitzen dudan novela autobiografikoa idazteagatik gutxiago estimatu nahi dutela. Zagit, nago pixkat eztabaida horretatik kanpo, eta eztabaida horretatik kanpo hotz handia dago, banera berean oso baiastuta zaude, orduan, eske berdintzait. Osea, berdintzait ze esatuten, ze opinatzen duten, ez zait bat ere inporta, ez? Gero egia da, kritikarekin beti ukieta harremaneko ona, kritika onak egin izan dizkiate, eta ezagit esan, nire preokupazioa da, askoz ere gehiago, ze harreman daukaten, niri kasu egiten diatenekin, irakurleak, ez? Askoz ere literaturaren instituzioek eta literaturaren merchandising guztiak egiten diana baino, ez dialak bat ere kasurik egiten, ez? Orduan, zentzu batean... Ez hasi orain antiheroiaren egiten, ez? Ez egia da, osea, egunkarietan dago, ez? Ze kasu gutxi egin diaten. Eta, putada bat da, ez? Esate baterako lanari dagokionez, ez? Zen ni artista bizitza daukat, ni arteaz bizi naiz. Ez daukat beste ofiziorik. Eta artistaren, personajeren eraikuntzan aitorpen publiko horiek importantzia badakate, ez? Ze balio simbolikoa daukazun zuk ekosistema baten barruan, ez? Eta balio simboliko horrek ateak irikitzen dizkizu gauza egiteko, ez? Adibidez, ni balore simboliko handia edukiko banu, bai ez da kaleran behar bada klaseak emango dituzke, zinema klaseak. Zer nik egiten dut gidoia, nik zuzentzen dut, nik egiten dut montajea, nik egiten dut soinua. Joder, pixka badakit. Besterik gabe, ibilian ikasi dudalako, ez? Baina, inoiz ez daute ditu horretarako, eta horrek baduka zer ikusia, noski, zure balio simbolikoarekin, ez? Arte munduan, arteak baino gehiago mugitzen du beste horrek. Bai, zera periferiko horiek, ez? Elementu periferiko horiek. Bai, baina nik nahi nun artera hueltatu, Lander, laster bukatu behar dugulako, eta niretzat hori dalako zuk eukazun, niretzat oso baliotsua da, ezta? Zuk eukazun talentua. Ze idazle eta artista izan nahi zenuen, baina seguru, eta gailu bat jarri zizuten esku artean, baina seguruenik ez zinen izango artista, ez bazenu talentu hori eukiko. Ez dakit nik, nahiz eta irakurri dizudan autodidakta izan zarela, eta ez dakit nik idazten ikasi daiteken. Zuk? Iruditzen zaite badagoela parte bat, baietz. Talen aipatu dizut hori, ez, netzago bi persona klabe ondia, ez? Bai Eider eta bai Koldo Izagirre, ez? Nik
Bai, hasieran batez ere, bai idazten hasten zarenean da hori, hor badago momentu bat pila bat ikasten dezula, ez? Gero ja, bueno, zure ahotsa daukazu eta zure teknika gutxi gora berako hori, ez? Niri iruditzen zela gaina nahikoa, ez? Ze ez naiz oso teknikaren zale edo, bueno, dena teknika, hau diskusio hau oso luzea da eta oso tramposoa, ez? Esan nahi, badagola halako ideia batez ere euskal literaturan, non pentsatzen den prosa nahasi kritikoa dela teknika ona eta ez garbitasuna dela teknika falta. Berdin da. Baina, bueno, bai Eiderrek eta bai Koldok asko irakatsi ziaten Gorka Arresek ere, bai, Gorka Arrese nire lehendiziko novelaren editore izan zen, ikaragarri lagundu zian, Gorka Arresek, eta nik sentitzen dut ikasi detela, ez? Baina gero badago, pues bai iruditzen zait badagoela zera bat, ez? Doai, ez dut esango talentoa, badago gauza kontatzeko grazia, ez dira gabe. Osea, ez naiz ere ni orain, ez naiz oso maixulan eta iruditzen zait oso 20. Mendeko parida, edo, igual 19. Mendeko, halako artista jainkotzeko joera oso tontoa, ez? Ez ni romantizazio horren zalea, baina bai konturatu nahiz onartzen hasi behar garela talentua dagoenean, talentua dagoela, ezta? Eta talentuaren gainean eraikitzen duela ikaskuntzak bere egitura. Bai zure iruditzen zen, onartzen dugunan talentua badagoela gabiltzara beti gure galdetzen, badago ez dago. Eta askotan pelikula baten aurrean edo, ona da ez, bagabiltzala historia ikusi eta sentitu baino, ona da ez, eta gero gaina oso tramposoa da, zedikan, talento hori nola jainkoaren ukitu misterioso abstrakto batekin lotzen dugun, izugarrizko joera daukagu talentoa egozteko gulertzen ez dugunari. Eta netza hori kriston problema da, porque adibidez, zinemaren munduan, ikusten bali badezu Donostiko zinemaldiak azkeneko 20 urtetan ze pelikula saitu ditu, ez dago gozagarritasunik. Eta netza hori problema da. Zerrikan ez ditugu sari zen gauza gozagarriak. Osea, Isaki La Cuesta, izema jarrikoet, ez? Isaki La Cuesta da zinemagile insoportable bat. Eta saritzen dute benetarri Donostian. Zergatik? Nola oso kriptikoa da. Deprimente school. Bai, lotzen degulako kriptikoa dena genialitatearekin, genialitate talentoarekin, talentoa ez dakizerrekin, osea, gabiltzalako beti gazteloak ere ikitzen airean, ez? Barkatu, Isaki La Cuestak talentoa daka? Ez dakit, ez eta jola talentoa dakan. Soportabla da, ez. Ez ezagun saitu gehiago. Baina joten ez da zinemara, esatezu, igual ongi dago. Joten ez da zinemara, esatezu, ez dago ondo. Ez dago ondo egin da pelikula. Eta literaturan ere askotan pentsatzen dugu irakurterraza dena erraz idatzi dela. Eta askotan kontrara teknika ona daukalako sartzen da ondo. Ze pena, Lander, bukatu behar dugu, zuritan hiri beti gertatzen zaigu hau, ez da, enredatu, korapilatu. Eskatu nahi nizun harin bukatzeko, eramateko mesedez zure estudiora, idazten zaudenean, nahiko nuke jakin nolakoa den, nor da bilen hortik, musika dagoen edo ez, eta baita ere zer gertatzen den zure barruan idazten zabiltzanean. Nire estudioa da paraisu txiki bat. Daukagu gure etxearen atzean lorategi bat. Nire eskitorioa dago gereziondo baten azpian. Eta nire inguruan, nire parean dago katxagote bat, egurrezkoa, handi xamarra, eta daude bikatu, daude nire biseme-alabak, gehiagider, eta daude nire seme-alaben lagunak, etortzen direla behin da berriz gure etxera. Eta testu inguru hori izan da idazten duzu? Bai. Bai? Bai. Gainera naiz oso erraiz konzentratzen naiz. Bai? Bai, oso erraiz. Ez dakate inolako problemarik. Konzentratzeko, eta gustatzen zaitola nire inguruan pixka zarata gotea. Eta katuen bustanak eta... Bai. Katue dauzkate beren apetak. Oren jan egin nahet, oren atera, oren edan, oren...
Orduan, gainera bi ditugu, orduan, Bueno, Kati Xabierrek esaten zuen behin irakurri nion, urez betetako pitxar bat jartzen zuela idazten ari zenean, bueno, txisalarriarekin komunerako bidaiak egiteko horrek, ibialditxo horiek martxan jartzen ziotela burua, bere blogean irakurri nuen oso aspaldi. Nik, eta gero, kafea, oso importantea, beti daka kafea, beti, eta musika Spotify. Eta musika, hori nahi bezain ez entzuten asko Jon Barry, dala zinema musika egiten duen tipo bat, eta guztien zait zinema musika jartzea idazteko. Kuriosa da. Badalako sartu egiten zaitu. Mila esker, urrengoa zure estudioan? Bai, urrengoan ni egongo naiz hemen, zu zaren tokian ni egongo naiz, elkarrizketa egiten, eta hemen izango dugu Tere Irastortza, Beasaingo idazlea, idazle veteranoa, klasikoa, gurean, poeta, eta ez egondazen egun.